Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturgintzaren zabalkundea Eusko ikaskuntzarekin batera. Honako ale honetan solaskide Aingeru Epaltza dugu. Izan bainitzen Nafarroako errege izenarekin duela pare bat urte agertu zen liburua orain, liburu hori bera gazteleraturik Jo que fui rey de Navarra izenarekin aurkeztu berri dute. 3 liburuko lanean dabil Aingeru Epaltza trilogia batian sartuta, Erresuma eta Fedea izenburu orokorra duena, eta liburu bakoitza aldi berean da, hirukoaren parte, baina aldi berean ere autonomia badu literatur lan gisa. 3 lan hoietatik 2 atera dira orain baino lehenago. Nafarroaren historia da, historiaren zati bat. Gaztelarrek Nafarroa garaia menperatu zutenean ere Nafarroak iraun egin baitzuen, mugaz bestaldean iraun. Nafarroko erregina Albretekoa, haren oinordekoa Enrique, eta honen bizimodua, ein batean fikzio historikoa eginez da liburuotan agertzen dena. Nafarroko errege Enrique III eta 4. Frantziako, Parisen errege izatera iritsi baitzen, Margarita Baloaskoarekin esposturik. Mailuaren odola izan zuen lehendabiziko lanak izenburua, Iruña sorturiko personaia baitzen mailu hori, Iruña galdu eta martxa egin zuena. Izan bainitzen Nafarroko errege etorri zen eta 3. noiz aterako den zai gaude, hilabete gutxi barru izanen omen da, eta badugu horretarako gogoa, irakurri gogoa zer izan diteken 3. lan hori. Oraingoz gazteleraz atera den 2. dugu eskutan, eta lehendabizikoa esanen dugu gainera ongi xamar saldu eta zabaldu zela. Ia, Jo que fui rey de Navarra titulokoa. Hemen, sortzez euskeraz idatziak dauden lanak, behin gazteleraz ateratzen direnean esan ohi duguna errepikatuko dugu berriro. Hemen duzue gazteleraz, seinale intereseko liburua dela, baina ahalduenak, badezakenak, irakurri behar luke jatorrizko bertsioan. Suerte hori daukanak alegia, originala ulertzeko aukera duenak ala inberko luke geure ustean. Betire, Jo que fui rey de Navarra honen aurkezpenean Aingeru Epaltzak esandakoa adituko dugu. Izan bainintzen Nafarroko errege liburuaren itzulpena, horrekin segitzen dugu erdal irakurle, bentsat nik egindako lana, euskaraz egindako lana eskaintzen, hain zuzen ere, Angel Erro itzultzailearen laguntzari esker. Eta nik eta nola baitere liburu honekin lehenago zegoen protagonista nagusiak errepikatzen da. Joanes Mailu oraingoan Euskal Herritik kanpora eta Nafarroko Erresumatik kanpora bidaltzen dut, Parisera zuzen ere, eta liburu gehiena Parisen gertatzen da. Noiz eta 16. mendean, hau da, Nafarroak bere independentzia galdu berri duen mende horretan. Edo bintzat galdu berri duen, edo 40 urte gero, edo 50 urte gero. Nik bada fikzio historikoa ulertzeko modu bat baino gehiago, bada jendea ulertzen duena fikzio historikoa, halako agertoki urrun batera, exotiko batera joatea bezala. Orduan agertoki urrun batera joaten naiz, denboran, urrun den agertoki batera joaten naiz, eta orduan nolabait ere 19. mendeko abentura novela klasikoak nolabait ere berritu.
Ez, bueno, eta liburu hontan horretarik ere bada pixko bat, eta urrengoan ere horretarik bada pixka bat, hau da abentura novela bat bezala ere irakur daiteke, hemen ere borroka gertatzen dire, hemen amodio kontuak gertatzen dire, eta hemen larro kontuak ere gertatzen dire. Baina, bueno, horretaz aparte ere, zerbait gehiago ere, zera izan, bueno, ni behintzat egina izan dut, ez dago liburu hontan ikuste dut, abentura novela klasikoen ezaugarri nagusia da nola baitere epika bat izatea. Eta hemen nik erraen nuke ez dagoela epikarik, edo epikarik izatekotan epika zikina dela, epika eseptikoa dela, pixka bat ere gure garaien araberakoa, gure garaien den bezalakoa, gure garaien nik uste dut epika bukatu dela. Edo epika ulertzeko modua, nik uste dut surrealista ezpada, edo eszeptizismoaren baetik pasatutakoa ezpada, benetan epika hori, edo aurrendako edo gazteendako literatura ezpada, epika hori helduek ez dugula osongi ulertzen, edo ez dugula osongi gure ganatzen. Orduan, hemen zer dago, hemen badago nik uste dut alako lilura bat alako iraganarekiko alako momentu eta pertsonai batzuekiko. Zergatik, bertzeak bertze, iragana delako azken batez ispilu deformatu bat, gure ispilu deformatu bat, gu geu ulertzeko eta gure oraina ulertzeko. Eta ordan alako netzat une liluragarri bat da adibidez, momentu horretako Nafarroa. Ze Nafarroa, hain zuzen ere, hemen gaztela edo Espainiaren konkista, edo jasan berri duena, Frantziaren asimilazioa oraindik jasan ez duena, eta mende batez, irauten segitzen duena, Nafarroa beherean eta biharnon, herri erresuma independiente gisa. Eta hori, zergatik lilura hori, bertzeak bertze, nik uste dut oso garai politak dielakoz, ikuspegi politikotik begiratuta, ikuspegi erlogiosotik begiratuta, ikuspegi kulturaletik ere begiratuta, baina ere, historia hori inor kontatu ez digulakoz. Historia hori inor kontatu ez digulakoz, eta ematen du, gainera, gaur egun ere, inor kontatu nahi ez digulakoz. Nik niretzat eta barka nazatela, batzuek bentzat nik uste dut oso ikuspegi espainola dela erratea adibidez Nafarroak bere independentzia 1812an galdu zuela. Ez, Nafarroak ez zuen bere independentzia galdu 1812an. Nafarroak Iruña galdu zuen 1812an. Ez bere independentzia. Erresuma independente gisa segituko zuen funtzionatzen gutienez ere bertze mende batez. Eta bertze une eta garai eta zeranetako liluragarria da Baluaztarren gortea Frantzian. Hortaz, jende arruntak ez du gauzonderik jakinen, hemen, egoaldean, gehienez ere, alako filme batzuen bidez, Larreina Margot, edo adibidez, horren bidez edo ikasi izan duena. Nik hastian erratu nuen gorte hori konparatzen baldin bagenuen, nire oso interesgarria horitzen zait, momentu horretan Madrilen dagoen gortearekin edo konparatzen baldin badugu. Gorte hori, Madrilgo gortea da erabatun gorte maskulinoa, hori astekota bat, ez da emakumeak ez dira inonera agertzen, eta gero gainera oso gorte, nik bentsat irudikatzen baldin baduen nola ze koloretan beltza, iluna, grisa da momentu horretako gortea. Baluaztarren gortea Parisen alderantzizkoa, da oso gorte koloretsua, da gehiikeriarik handienak egiten diren gortea, intrigarik handienak egiten diren gortea, eta gero politika egiteko molde ikaragarria dituna, alde batetik fineziaz, hori eta alde batetik benetan basa, politika egiteko modu basatik, modu sutil edo fin batera pasatzen dena. Hau da, ezpatatik, igual, hori da hiltzeko moduei dagokienez, pozoira pasatzen dena. Hori da, nik uste dut politika egiteko moduak.
Izan bainitzen Nafarroko errege, jo que fui rei de Navarra, baina nortzen errege hori. Protagonistez zenbait azalpen, bi dira bat historikoa, bestea ez, bestea irudimenetik sortua, protagonista nagusia den alter egoa. Baina personaje nagusia, persona historikoa Enrique Borboikoa da, Aingeru Epaltza. Halako pertsona historiko batekiko lilura, eta hori da Enrique Borboikoa. Nafarroko erregea, gero Frantziako erregea ere izan zena, eta Nafarroko erregea izateko hemen deus ere, inondik ere ezagutzen ez duguna. Ni horitzen naiz, gure garaiko historia liburuetan, Enrique Nafarrokoa agertzen zela bakarrik, esplikatzeko nola, nola bilakatu zen iganot izatetik katolizismora, nola pasatu zen, eta bere esaldi famatoria, Paris bien vaut une messe, bien vaut la messe. Eta, baina, hori baino, aixere gauza gehiago errantzituen bere bizitzan, eta hori baino aixere gauza gehiago intzituen bere bizitzan. Ordan, Nafarroko errege izan ere, erabat ez ezaguna, segur, baina frantsesen dako, pertsonai nazional importantenetariko bada, ez De Gaulleen edo Napoleonen parean. Frantsesez egun biografia baino gehiago, zera aurkitu izan ditut, hor sarean Enrique Borboikoari buruz, badira biografiak ere inglesez, badira alemanez, badira neerlanderaz, eta gaztelaniaz ez dut bakar bat ere zaurkitu. Ez da Nafarroan ere, eta euskeraz ere, orain den ikustut euskeraz egin gabe da, hola. Por cierto, elkarrek bat zuen, badu, bilduma bat, biografie eskainetako, eskainetako zera bat, bada, gainera, nik ustut, Angelekin lezakela, orain gainera, erabat, jantzia da honez, horren gainean. Bueno, eta, orduan, zer du pertsonaia honek, Nafarroko errege izateak Frantziako historian eta Europako historian ere oso ezaguna delakoz. Iaia Isabel Tudor baten parean ere dago, errege hau. Eta nik uste dut daukana da, niri bentsat liluratu izan nagoen irakurri dizkiodan biografia guztietan, ez ditut noski egun biografia horiek irakurri, baina bateo bat bai. Bada, politika eta boterea ulertzeko modua oso gaurkoak dielakoz. Orduan, nik pertsonea historiko honi, pertsonea horren parez pare, buruz buru, jartzen dut nire fikziozko pertsonaia, Joanes Mailu, bigarren alea hontan bere autobiografia idazten segitzen du, eta, nolakoa den, errana den bezala, sasikoa, bastarta, eta gainera, sasiko, bastart baten hiloa. Enrikeren anaia, edo anaia erdia, eta gainera, fisikoki, iaia Enrike bezalakoa. Ordan, bi pertsonai, bata historikoa, Enrike, hori nor da, hori politikoa, intrigantea, posibilista, zinikoa, beti abantailez jokatzen duena, inolako lotxarik ez duena, lagunak abandonatzeko eta laguntzaileak abandonatzeko, eta gero fiziozko pertsonaia. Fiziozko pertsonaia Joanes Mailu, eta hor nor da, leiala erresumari, leiala fedeari, gaina fede hautsezinekoa, beti egiaren alde jotzen duena, militantea, fanatikoa. Eta bakarrik erratea liburu honek baduela bukaera eta hasiera, beraz irakur daitekela, haixe bakarrik lehenbizikoaren beharri gabe. Hori bai, lehenbizikoa irakurtzen baldin bada hobe, edo bigarren hau irakurrita gero lehenbizikoa ere irakurtzen baldin bada, askoz ere hobe, bai argitaletxerentzat, bai niretzat. Irakur diteke bakar, liburu hau, irakur diteke gazteleraz, jo que fui rei de Navarra, edo irakur diteke euskaraz, izan bainitzen Nafarroko errege. Itzultzailea Angel Erro izan da. Laburrean adituko dituguaren azalpenak. Gaia historikoa izanik,
Nolako izkera, alegia gaztelera Cervantinoa, erabili ote duen galdetu diogu, eta berak ezetz, Angel Erro. Tentazioa dago hola egiteko, baina ni pixka saiatu nahi, alegin egin dut hala ez gertatzeko. Oso Cervantinoz jartzeko, ze gaur egungo novela bat da, novela historikoa, eta ez da lan filologikoa. Holako tonuak eta ikutuak baditu, ez, pixka bat, gaztelenez gainea oso erraza da, ohitura handiagoa daukagulako, garai horretako liburuak gehiago irakurri ditugulako, edo serieak eta ikusita ere, badakigu bos erabiltzen dela eta gauza horiek. Eta alde horretatik, saiatu naiz, ukitu batzuk ematen, baina ez gehiegi ere, eta edo zen modutan ere, ni itzulpen honekin oso lasai ibili naiz, enaizelako bakarka ibili, ez? Edozein itzulpen itxaso ondargabe bat da, ez? Baina kasu honetan aingeru egilearen laguntzarekin eta beti ondoan eduki dudanez eta ez bakarrik zalantzak argitzeko, eta neure lanaren berme nolabaitekoa izateko, lasaiago ibili naiz eta alde horretatik gustora gelditu naiz liburuekin eta hor dago. Fidelitatea edo eta libertate batzuk hartuta hori gazteleratzeko orduan. Egia bizirik dagoela eta zeure lanaren irakurla izan daiteken neurrian ez ditut askatasun asko hartu, ez. Behintzat ez ditut hemen aitortuko. Izan bainitzen Nafarroko errege edo gazteleraz titulua nola hartu duen Joke Fuirri de Navarra. Eta hirugarren liburua euskaraz noiz aterako den zaizai gauden bitartean jakin dugu, aurki aterako dena frantsesezko lehendabiziko liburuaren itzulpena dela Mailuaren odolarena. Eta liburu ez gainera, Margot Erreginaz, bere senar Enrique, Nafarroko hirugarrenaz, notiz izateko beste modu bada filme edar bat, Lagen Margot izenekua, Isabela Janui protagonista duena, eta pelikula horretarako, filme horretarako musika Goran Bregovicek egina da. Eta musika honekin utziko zaituztegu, Eusko Ikaskuntzarekin batera egiten dugun saio honen amaieran. Bregovicen musika, Queen Margot, Lagen Margot filmerako.
Eusko ikaskuntza, jakitez.